dizuedan bezala, Txiki Muñozekin arituko gera. Txiki Muñoz elako idazkari nagusia, Muñoz jauna gabon, eta ongi etorri. Ikusi izan zaitut Asier Arraizen aldeko azken aste hilabeteetako konzentraziotan. Zuri ze hausnarketa sortu dizu gaur Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Gorenak eman duen epai horrek? Lehenengo eta behin besarkada handi bat, berarentzat, eta bigarrena ez dago eskubiderik, ez dagoela eskubiderik estatu demokratiko batean horrelako kontuak gertatzea. Politika egiteagatik epaiketa horiek albo batera utzi behar izan ziren. Espainia da, Espainia horrela da, eta Espainiak onartzen ez duena horrela jorratzen du, zoritzarrez. Ezin da amaitu horrekin, eta bezarkada bidaltzen diote Asier Arraizi hori. Nik nahi dudana eta ela nahi dudana berak sinisten duen politikan jarrai dezan, eta ez bada posible legebiltzarrean, posible izango da beste tokietan, segurazki. Espainiako politikagintzaz zer uste duzun, bi zertzeladatan nahiko argi utzi didazu, eta batez ere demokrazia gabezia utzi dezu azpimarratuta. Espainia momentu hontan aspalditik dago sartuta prozeso involutibo batean, esparru desberdinetan, esparru sozialean, esparru zibilean, eta esparru politikoan, denetan, ezta? Eta hortik gu pentsatzen dugu abertzaleok ondorioak atera behar ditugula. Guk esate baterako pentsatzen dugu ez dagoela inolako posibilitaterik estatu horrekin akordio bat bilatzea. Ez da posible. Defendatzen dutenek hori aldebikotasunaren bitartez estatu horrekin lor daitekela ez daki zer, arazo bat dute. Beste alboan ez dago inor. Hori Euskal Herri Jeltzalea da, adibidez. Bai, eta Eusko Jaurlaritzak askotan esaten du, bilateraltasunaren bitartez ez daki zer lor daitekeen, eta arazo bat dute. Espainian ez dago inor hori jasotzeko. Hori katalanek argi eta garbi ikusi dute, eta martxan jarri dute beste prozesu bat. Zaila noski, baina beste prozesu bat martxan jarri behar da. Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak defendatzen dute aldebikotasun hori. Dozen kasutan oroitzen dut, eta zuk ere bai, Lizarra Garazi garaian, ELA sindikatua, eta beste sindikatu batzu, baina ELA sindikatuak nolako motor lana egin zuen. Eta seguru aski aldebikotasuna bazter batera uzteko eta beste eredu batzuri ekiteko beharko da ELA sindikatua, aipatu dezun Jaurlaritza, Eusko Alderdi Jeltzalea, abertzale sentitzen direnak eta ereduarekin apurtu nahi duten guztiak bat egitea. Momentu honetan ELAk bere burua ikusten du egoera asko aldatu den honetan, etak behin betiko suetena eman duen honetan, motor lan hori egiteko gaitasuna, indarra, edo ez, hori momentu bateko gauza izan zen eta orain ez dezu horla ikusten zuen. Gu pentsatzen dugu, ez dugu ondo egin, ez dugu ondo aprobetxatu sortu diren baldintzak gure herrian azken bolada hontan, ezta? Albo batera utzi zen borroka armatuarena, guk amestu genuena lortu zen, eta hortik aurrera esparru horretan zerbait gehiago egin behar zen, baina, argi eta garbi ikusi da desberdintasunak daudela esparru politikoan eta esparru sozialean ere. Horretxegoaz esparru sozialera eta esparru sindikalera. Aukerak galdu dira eta aukerak galtze horretan danak izango zen duten arduraren bat, danok izango genuen arduraren bat. Noski baiet. Ze ardura izan du ELAk? ELAk prozesu horretan beti azpimarratu nahi izan du ze garrantzia duen prozeso soberanista egiterakoan sozial arloa. Gu pentsatzen dugu, prozesu hori martxan jartzeko eta prozesu hori lortzeko erakarri izan behar dela jende ahularentzat eta horretarako pentsatzen dugu prozesu hori soziala izan behar da. Ez bakarrik helburu bezala, noski baietz, guztiok nahi dugun kontu hobeak, ez prozesu bera izan behar da soziala. Eta esate baterako, askotan esan dugun bezala, daukagun kompetentziekin, daukagu fiskalitatea, eta esparru horretan, esate bateko, 5.700 milioi dago aldea Europarekiko, bataz besteko presio fiskala,
eta ez da bide hori jorratu, eta bide hori hartzen ez dutenak, ez dute politika egin nahi, hori, babes sozial gutxi daukan jendearentzat. Eta oso beharrezkoa da hori lortzea. Goazen gauzak xehetzen astera. Hain harreman txarrak dituelak Eusko Jaurlaritzarekin ikuskatzen ditugunak bezain txarrak? Bueno, Eusko Jaurlaritzak azken 3 urte egin duena izan da elkarrizketa sozialaren maila eratu zuen, gutxiengo sindikalarekin, eta hortik aparte ez du izan nahi beste sindikatuekin, gure herrian gehiengo sindikalarekin, zeo zer egitea. Eta gu saiatu gara, mai hori edatu baino lehen eta geroago, saiatu gara Eusko Jaurlaritzekin akordio partzialak ea posible den bideratzea, formazioan, esate baterako, enpleguan eta lan osasunean, saiatu gara azken bola honetan ILP bitartez esparru, subkontratazioaren esparruan lan baldintza klausula soziala batzuk ezartzea, eta zoritxarrez ez da posible izan akordio partzial bat ere lortu Eusko Jaurlaritzarekin. Gu saiatu gara, baina ez da posible izan. Edozein kasutan, zuek jarraitzen duzu esaten, Iñigo Urkullurekin egon nahi duzuela. Ez dakit sarritan esan izan didazun harreman klientelarrik nahi ez dezuela esateko, edo esateko berak duela egon batzuk esan zuen bezala errealitatetik kanpo zaudeten edo ez zaudeten berari zehazteko, edo zertarako egon nahi duzu Urkullu lehendakariarekin? Bueno, gu azken bola honetan ikusten ari gara nola estatuan martxan jarri dutela bai patronalak eta bai Espainiako sindikatuek estatalizazioarena, negoziazio kolektiboaren estatalizazioarena, hortik datorrena da pobrezia lan munduan, eta pobrezia edatzen bada lan munduan gizarte osoan edatuko da. Prestatu genuen txosten bat, eta bidali genion txosten hori Ursue Barkosi, eta berarekin esate baterako urrengo 31an geratu gara, bilera bat egiteko, talde parlamentarioei, Gasteizkoei, Madrileko talde parlamentarioei, azaltzeko zertan datzan estatalizazioarena. Eta zoritzarrez, bidezkoa ez dena gertatu da. Urkullu jaunak ez du onartu gure sindikatuarekin bilera bat mantentzea horretaz hitz egiteko. Duela 15 egun Angel Toña egon zan hemen eta esan zuen Urkullu lehendakariak gutun bat igorri dizuela. Eta zuek egiteko publiko gutun hori? Eskatu zigun berak. Toña jaunak eskatu zigun publiko egiteko eta guk egin dugu publiko, noski bai. Eta gutun horretan zer dio, ez dago nolabaiteko aman komunean jartzeko punturik, elkartzeko gunerik? Ez, bidezkoa ez dena, lehenko eta behin, bidezkoa ez dena da gehiengo sindikatu bati, gehiengo daukan sindikatu bati, guk ordezkaritza daukaguneko 40 gure autonomia erkidegoan. Eskatzen dugu bilera bat, eta ez dute onartzen bidea bat. Eta idatzi horretan agertzen dena, lehendakariak esaten duena, ez zaizkiola gustatzen sindikatuak egiten dituen kritika. Horrek zer esan nahi du. Lehendakariak ezertzen da edo biltzen da bakarrik bat datozenean berarekin, hori da esparru demokratikoan kudeatu behar dena. Eta bero gutun horretan lehendakariak esaten diguna da, horretaz hitz egiteko elkarrizketa sozial mailara jutea. Eta elkarrizketa sozial mai horretara gu ez gara joan, ez elkarrizketa sozialaren kontra gaudelako, baizik eta edukirik ez dagoelako. Mai horretan, politika neoliberalekin ez da posible elkarrizketa soziala deitzea mai horri. Eta gainera, mai horretan daudenak, alde batetik Komisiones eta UGT, Espainian sinatzen dituzten estatalizazioa diren sindikatua da. Eta kontraesan galanta da hori planteatzea lehendakariak gure sindikatuari. Badago modurik estatalizazio horri momentu honetan zuen ikuspegitik aurre egiteko? Hori jorratu behar da esparru sindikalean eta benetan kezkatuta baldin badago, hemengo klase politikoa, benetan kezkatuta baldin badago, pobreziarekin, guk eskatuko genioke perspektiba pizka bat edukitzea. Datorrena oso gogorra izango da. Estatuan sinatzen diren akordioak ezartzen badira gure gizartean, asko pobretuko da Euskal Herria.
dudarik gabe. Eta adibide bat jarriko dut. Espainian sinatu dute akordio bat, ostalaritzan arloan, eta hemen daukagu hitzarmena, aldea da 150 soldatetan, eta ordu gehiago lan egin behar da. Eredu hau hemen ezartzen bada, pobrezia datorrela ziur. Eta gero politikoki, noski. Politikoki, azken 25 urte hauetan, Eusko Jaurlaritzak orain dela 25 urte izan zuen, ez zela inoiz berriro jungo auzitegi konstituzionalarea politikoa zelako. Espainia ez da aldatu, politikoa zen garai hartan eta politikoagoa da orain. Zer egiten da Eusko Jaurlaritzak? Helegiteak planteatu, ez dago pultso politikorik. Eta benetan behar nahi badugu zerbait potoloa egin, pultso politiko gehiago behar dugu gure gizartean, noski. Pultso politikoa konfrontazioa estatuarekin. Konfrontazio demokratikoa, baina konfrontazioa derrigorrezkoa da. Eta nik uste dut ies egiten dutela edozein kasutan onartuta ere zuk diozuna, hau da, konfrontazio demokratikoa behar dela estatuarekin, beste batzuk ez dela alakorik beharko esango dute, eta Jaurlaritzak bakarrik egin dezake, edo Jaurlaritzak behar du gizarte honen babesa konfrontazio hortarako, eta orduan hasi behar duzue zuek, Jaurlaritzak eta gainerakoek artikulatzen nolabaiteko fronte bat, estatu horri, estatua beste alde batetik oso indartsua dana aurre egiteko. Baina ulertzeko Eusko Jaurlaritzaren jarrera ezin da ulertu kontuan hartzen ez badugu interes ekonomikoak, ezta? Eusko Jaurlaritza dago oso gustora enpresa handiekin, botere finanzieroarekin, eta hori lehenesten baduzu, haiei interesatzen zai Espainiako legeak eta Espainiako hitzarmenak, Eusko Jaurlaritza ere, Eusko Jaurlaritzari ere, haiek Eusko Jaurlaritzak aplikatzen ditu momentu enten Espainia sinatzen dituzten hitzarmenak, eta ez hemengoak, eta Kutxabanken gauza bera, eta MCC gauza bera, eta toki askotan haien helburua, nahi badute diru gehiago irabazi, eta hori da, enpresa munduaren benetako helburua, Espainia da txoio bat, dirua irabasteko. Hori ezartzen bada, horrela... Beraz esango didazu, enpresariak ere lerro horretan lerrokatuta daudela eta interes berak dituztela eta bat datozela orain arte kontatu didazun honekin guztiarekin. Ez bakarrik hori, azken bolada honetan guk salatu egin dugu, maiatzaren lehenan esate baterako, konpartitzen dutela gauza oso importantea. Jendea dago, guk ikusten dugun errealitatea oso krudela da. Ez da teleberrin agertzen, zoritzarrez. Baina gure jendea biziten errealitatea oso gordina da. Ikusten dugu ze enplegu mota ezartzen da. Ikusten dugu gauza diferenteak, ezta? Eta azken bolada honetan politika eta batez ere gobernuak zer egiten dute, edo zer esaten digute, hau da dagoena. Erreforma laboral bat egiten badute, hau da dagoena. Beste reforma laboral bat egiten badute, hau da dagoena. Europako Banku Zentrala eskatzen du beste bat. Etortzen denean, etortzen bada, hau da dagoena. Pentsioetan, hau da dagoena. Ikusten baduzu presupuestoa nolaek egiten diren, hau da daukagun fiskalitatea, ezin da aldatu. Dena ontzat ematen dute. Hemen daukat teletipo bat gaur arratsaldean jaso dudana, COEko presidenteak esan du lan finkoa eta segurua 19. gizaldiko kontzeptu bat dela eta aztu egin behar dela lan finkoaz eta seguruaz. Haiek dira enpresarioak, 19. mendeko enpresarioak dira. Haiek esaten digute askotan guri gauza oso gogorrak, ezta? Eta gu pentsatzen dugu meritu handia daukala gure gizartean, bilatzen badugu oreka sozial bat, eta nahi badugu babestu ahul gelditzen den jendea, kontraboterea derrigorrezkoa da, eta gure funtzio printzipala da hori antolatzea da.
Confebaskek eta enpresariek egin dizuete beste proposamen bat ere, lehenago ere antzeko zerbait hitz egin izan duguzuk eta biok, enpresa, langile, enpresari, sindikatuen arteko nolabaiteko elkarlan baten proposamena malguagoak izan behar zenuketela sindikatuak esanaz, eta zuek horren atzean ikusi duzue oroar, iluntasuna eta nolabaiteko iruzurra enpresarien artetik, baina hori da kasu guztietan, hori da beti eluke horrek emaitza oberik emango, bueno? Ez beti ez, enpresarioaren arabera, eta gogoratu behar da Confebask ze ordezkaritza daukan gure herrian, ezin da neurtu, ez dago neurtuta. Hori da, zuek ere sarri kritikatzen dezuen beste gauza bat. Sindikatuen ordezkaritza neurtu leikela eta enpresariena ez. Eta esan diogu gobernuari zergatik egiten duen edo egiten dituen hitzarmen asko patronal horrekin, ordezkaritza frogatu gabe. Eta hori demokratikoki gure ordezkaritza esate baterako gu hauteskundetan neurtzen ditugu geure indarrak sindikatuen artean, ezta? Eta hori da ordezkaritza otorgatua eta benetako lobby funtzio bat egiteko. Oso eraginkorra den da patronalak egiten duena. Eta patronala eta Eusko Jaurlaritzak, esate baterako Eusko Jaurlaritzak esaten du, Euskal Herrian, edo Euskadin, kasu honetan Euskadin, gaude administrazioa, enpresak eta personak. Eta patronalak esaten du, edo nahi du, enpresario eta langileen artean ez du indar kolektiborik nahi. Nahi duena, patronala da, harreman bilaterala, eta gu banan bagoaz, ez dago ez ere egiterik lan munduan. Badakigu ze indar duen patronalak hartu dituzten erreformekin. Bat datoz, bai gobernua eta bai Confebask, eragile desberdinak, gu barne, hobe kanpo, hobe albo batera utzi, ez errekonozitu. Eta hori da egiten dutena. Eusko Jaurlaritzak egiten duena gurekin da hori. Zer gertatuko da Zumarragako Arcelorrekin edo Sestaoko ACBrekin? Uste duzu momentu honetan baduela etorkizunik. Jaurlaritzari egindako kritikak prozesu guztia jarraitu izan dugu, baina puntu honetan honek badauka atzera bueltarik, atzo entzun genuen Bizkaiko diputatu nagusia adibidez, eta Arantxa Tapia asteburuan ere esanez, bueno, agian Arcelorrek bidea ireki behar liekela beste inbertsore batzuei hau aurrera atera dezaketenei. Gauza desberdinak esan dituzte, ezta? Hasieratik. Eta Eusko Jaurlaritzak eman dio babesa enpresari esate baterako hori dumping, Txina dumping egiten duela, bai egia da, dumpinga egiten duela, baina Arcelorrek berak Txinan ekoizten du altzairua. Nik ez dakite handik esportatzen duen ala ez, baina egiten du. Eta gero, aztertu behar da tarifa elektrika horren atzean zer dagoen, egia baldin bada, enpresa horiek gehiago ordaintzen dutela hemen Alemanian baino. Nik irakurri dut txosten bat, UPV-ko txosten bat, nun esaten den ez da egia. Baina, bueno, zalantzat jartzen dute argudio hori. Arantxa Tapiak hemen esan zigun, berak eta Eusko Jaurlaritzak eberi eskaertzen ziola, hain zuzen ere horren inguruko azterketa egitea, eta bueno, gainerako txostenak onartu edo aztertu zitzakela, baina hain zuzen ere txosten hori aipatu bainion berari. Ez, eta gero, aztertu behar da mundu hontan, zein dar dituzten multinazionalek nahi dutena aurrera eramateko. Eta Arcelor da kasu bat. Edozein kasutan, lehen aipatu dugu apur bat ez da, langile, sindikatu, enpresarien arteko lana. Orain, Zumarragakoaren amaieran aipatu da, Zumarragan berriro ere martxan jarri alizateko sekulako inbertsioak beharko liratekela eta irauli egin beharko litzatekela handagoena. Sindikatuek nahikoa salatu dezue hori, orain baino lehenago, edo ez da ikusi, edo jarraitu ziteken egiten zuen lan bera egiten, edo hor nun egon dakatza. Bai, enpresa barruan sindikatuak enpresarekin
aspaldi ibili gara hori zalatzen. Sindikatuek hori gehiago gizarteratu beharko zenukete? Esaten dute, nik adibidez ez dut zehazki hori jarraitu, baina ez zait iritsi gertatu den arte. Gauza asko ez dira iritsi gizartera. Gauza asko. Ez esaten erru bezala, Ez, baina diote, guk esate baterako enpresa hortan, txosten bat argitaratu dugu, ematen gure iritzia, eta zer behar dugun proiektu hori aurrera eramateko, eta enpresak esaten du ezetz, eta Eusko Jaurlaritzak esaten duena azken bolada honetan, izan da, enpresan nahi ez badu, ez dago irtenbiderik, ez dagoela irtenbiderik. Ez dakit, benetan ez dakit, horren atzean, inversore hitza agertzen direnean, guk ez dakigu horren atzean zer dagoen. Guk azken bolada honetan... Baina uste bat dagoela irtenbiderik? Enpresa hori irtenbiderik, bai, noski baiet. Enpresa nahi badu, noski baiet. Baina ez dut uste hori izango denik enpresaren helburua. Hortik aurrera ez badago enpresarik proiektua etorkizun beltza dauka. Multinazionalak aipatu dizkidazu une batean, eta multinazionalak agertzen dira sarri TTIP akordioak aipatzen ditugunean, Arantxa Tapiak berak esana du, pare bat aldiz, pentsatzen duela, Europako estandarrak mantentzen baldin badira behintzat, Euskal Herriko edo Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa txiki eta ertainentzat agian mesedegarri izan daitekela. Hemen joan den astean, Aitor Esteban diputatuak aitortzen zuen berak etzuela nahiko informazio eta ilunak zirela negoziazio horiek. Zuek salatu egin duzue akordio hori. Zuek bat duzuen nahiko informazio hori salatzeko? Ez da gobernuak ere. Ez, baina zuri galetzen dizut ere. Ez, baina oso jende gutxi. Opazidadea handiarekin. Niri benetan kezkatzen nagoena da esatea ni TTIPen alde nago, eta hori da Eusko Jaurlaritzak esaten duena, ni TTIPen alde dago, eta beste aldetik esatea opazidadea dagoela eta kritikatzen dute opazidadea. Opazidadea baldin badagozuk ez dakizu zertan datzan hitzarmen hori eta zerari buruz hitz egiten ari den momentu honetan, ez da? Orain dela 15 egun Greenpeacek egin zuen salaketa oso gogorra. Benetako politika existitzen bazen, eta guk ez dugu hori ikusten, esparru horietan, gobernuetan, hori apurtzeko momentu bat ailegatu da momentuetan. Ez dago eskubiderik esparru demokratikoa nola ahultzen den eta nola erabakitzen diren kontu hain garrantzitsuak esparru demokratikotik aparte. Eta hori da, TTIP multinazionalei emango dion botere gehiago akordio bada, eta hori aurrera joaten bada, hori lortuko dute. Ez ez sinisten Europak esaten duenean estandar batzutara ajustatuko dala, ez diozu sinisten Europari, zentzu horretan? Aztertu behar da Europan zer gertatzen den, gu oso keskatuta gaude, hau ez da amesten genuen Europa. Gu esate baterako, Austrian eskuin muturra, Alemanian eskuin muturra, Frantzian Frente Nazionala, Polonian, Hungrian, hau da Europa. Eta Frantzian esate baterako, alderdi sozialista planteatu du azken bolada honetan erreforma laboral oso gogorra. Dekretuzun hartuko duena, bide batez? Dekretuz. Gaur egon dira sozialdemokraziaren eragina politikan hemen gertatu zen bezala, zaudenean zuk irekitzen duzu bidea esparru soziala eta laborala suntzitzeko, eta momentu honetan Frantzian eskumako alderdiek ari dira haien artean lehiatzen, ea nor joaten den haratago. Haien artean badakite, urrengo legealdian presidentea eskumakoa izango dela. Eta ari dira momentu honetan eztabaidatzen burrokan artean, galtzen duzu eskerrako balioa, eskerra instituzioetan dagoenea egiten badu hau, oso gogorra da, eta benetan guk oso keskatuta gaude Europa honekin. Eta zergatik egiten du hori ezkerrak, hau da ezkerrak edo ezkerra deitutakoak izan ditu ardura batzuk, Frantzia aipatu dugu, eta gutxi kostatu zitzaion Holandi Valls izendatzea, eta bazekien pentsatzen dut Valls nortzen, eta Vallsek nolako politikak ezarri behar zituen, beraz oso azkar hauteskunde kanpaina pasa eta berehala izan zuen beldurra. No, sozialdemokrazia azken bolantan Europan izan da marka elektoral hutsa. Eta ni oso ondo gogoratzen dut Holan hasi zenean
Esperanza Blanca moduko bat zen Merkelen kontra, eta zoritxarrez hori ez da gertatu. Europan atera behar ditugu ondorioak Grezian gertatu dena. Ikusi behar dugu zer gertatu den Grezia. Eta helburu hori, nola disiplinatu zuten herri bat eta gobernu bat aurrera eramateko troikaren helburua. Azken bola hontan Grezian bi egun greba orokorra egin dute beste pentsioen erreformaren kontra. Eta orain dela hilabete bat, troikak esan zion Txiprasi, ez zara burudatuko legebiltzarrera eramaten erreforma nerekin adostu gabe, ezta? Horrek esan nahi du benetako erabakiak eta baldintzatzen dituzten gure eskubideak momentu hontan Europan hartzen dira, erabaki horiek hartzen dira legebiltzarretik kanpo. Hemen ere. Hemen orain dela urte eta piko Eusko Legebiltzarrak onartu zituen aurrekontu batzuk, eta hori Eusko Jaurlaritza oso pozik dago defizita bete duelarekin, eta aztertzen badugu zer gertatu den, murrizketa oso gogorrak egin ditu Eusko Jaurlaritzak betetzeko defizit hori. Gu badakigu esparru batean nola lortu duen. Esate batera azpikontratetan lizitazioak bera eramaten. Azken bola honetan enpresa batzuk ere salatzen dituzte hori. Eta gu badakigu zelan baldintzan agertzen diren esparru horietan. Askotan esan dugun bezala, 5 euro orduko, eta hori 11 ordu egunero lan egin behar duen gure jendeak lan kakotzen artean duin bat lortzeko. Ez dago eskubiderik. Politika madarikatu honekin amaitu behar da, eta eskerra, behar dugu eskerra. Eskerra ezin du ukitu, ezin du albo batean utzi, eztabaida ideologikoa eskumarekin. Eskuma momentu honetan dago desaforada, zakit nola esan. Eta alde batetik... Bere honetik aterata edo... Bai. Gehiago eskatzen du eta gehiago lortzen du. Nola, ze balasta jartzen dugu. Eta eskerrak onartu behar du instituzioetan dagoena Europan, ikusi behar da nola dagoen egituratuta momentu honetan Europa sor publikoarekin eta guzti horrekin, ez badu onartzen eskerra. Kaleko interpelazioa eta guk eta eragile sozial guztiok ez badugu antolatzen aktibazio soziala, eskerrak ez dauka inolako etorkizunik Europantan. Aktibazio horretarako sarritan hitz egin izan dugu, baina ELA eta LAB-en arteko harremana hobetzea zuen argazkirako interesgarria litzatekeela pentsatzen dut. LAB sindikatua, datorren astean etorriko da Ainhoa Etxaide hain zuzen ere, hausnarketa prozesu baten barruan dago Ezker Abertzalearen barruan, ez dakit hortik zerbait aterako da, ez dakit epe laburrean aurre ikusten duzun orain ez duzuen motako harremana izan dezakezuela sindikatu horrekin? Ojalá posible den. Benetan asko irabaziko genuke ELA eta LAB-en artean, ez bakarrik ELA eta LAB, beste eragile batzuk daude, aktibazio sozial hori antolatzeko. Gu pentsatzen dugu zerbait aldatuko zela Euskal Herrian hori lortzen bada. Baina hori izan da, arazoak hor daude. Eta arazo bat eduki dugu LAB-ekin azken urte hauetan, eta izan da konexioa alderdi eta sindikatu artean, ezta? Gu pentsatzen dugu munduan zehar harreman hori, alderdi eta sindikatu harremana toki guztietan porrot egin duela, eta behar dugu autonomia interpelatzeko politika guztiari. Alde batekoa zein bestekoa izan. Bai, eske lehen esan dudan bezala, dialektikoki behintzat ez bada onartzen hori, guk ez dugu margen momentu hontan, ez dugu margenik ikusten eskerra etorkizuna edukitzeko instituzioetan. Eta hori esparru sozialean eta esparru politikoan noski, eta gero negoziazio kolektiboan desadostasunak hor daude eta gainditu behar ditugu desadostasunak. Gu borondate ona daukagu, benetan diot hori, borondate ona daukagu, baina desadostasunak
aztertu behar dugu sakon. Lortzen badugu lab eta elaren artean akordio hori, ez dut esaten lortuko dugunik, baina lortzen bada somatuko da asko esparru sindikalean, sozialean eta politikoan ere. Baina ez duzu esaten lortuko duzuenik, baina gertu ikusten duzu. Esaten dudana, aukerak baldin badaudeela, sakon aztertuko da eta landuko duela hori. Eta uste duzu aurreko urteetan baina aukera handiagoak egon daitezkeela momentu honetan? Bueno, gauza asko gertatu dira azken bolada hontan, ezta? Eta guk aztertu behar dugu eta irakurri behar dugu zeintzuk izan diren ondorioak azken 4 urte eta piko pasatu den, ber zer gertatzen den. Eta esparru horretan, autonomia politiko alderdi eta sindikatu ze erabaki hartzen dituzten, eta posible den bide hori jorratzeko. Gu benetan diot, posibilitari baldin badago, elak asko lan egingo du hori posible izan dadin. Txiki Muñoz, mila esker gaur ere gurekin izateagatik, gauza asko izan ditugu hizketagai, beste asko ere geratu zaizkigu, beraz beste egun baterako tarte ere ematen digu honek. Mila esker esan bezala, orain Azimarrarekin jarraituko dugu. Oso ondo, zuri, agur.